eta entzule gogoan memoria dignak antolatutako ekitaldia dago. Eta honela bideratuko dugu. Lehenik Edurnek eta Benjaminek bere bizitzako esperientzia kontatuko digute, bakoitzak 21 minutu hartuz. Ni Pello Salaburu hariko naiz moderatze lanetan. Gero galderak izango dira. Galderak idatziz egin daitezke, hori da egokiena, ekitaldian zehar ere nahi baduzue, ez itxaron azkeneraino. Eta hor baduzue, ikusiko duzue pantailan azpiko partean preguntas y respuestas puntu bat, hor klik egin eta hor egin dezakezuen nahi duzuen galdera. Galdera hori nahi badiozue norbaiti zuzenan egin jarri horren izena, eta bestelanik antolatuko dut. Ekitaldi hau orain hasi eta hemendik ordu bat aterdira, 8:30 bukatuko da, edo lehenago galderarik ez bada, noski. Gogoan memoria digna izeneko elkartea hemen gertatu denaz, kontakizun bat egiteko sortu zen. Gizartearentzat osasungarri izan daiteken memoria beti gure gogoan izateko. Biolentzia deslegitimatu nahi dugu, eta memoria duin bat aldarrikatu eta araiki nahi dugu. Ezin dugu ahaztu zer gertatu zaigun, ezin ditugu begiak itxi gure historiaren aurrean. Biolentziak kalte handiegia egin baitio gizarteari. Gure hausnarketak gogoan.org webunean uzten ditugu. Gaurko ekitaldia ere han utziko dugu, norbaitek geroago ikusteko asmorik baldin badu. Ekitaldia hortaz grabatu eginen da. Etak 2011ko urriaren 20an atera zuen adierazpen ofizial bat armak uzten zituela adieraziz. Hilabeteak lehenago hasia zen, abisatzen, zeharka bazen ere, beste ekitaldi batzuk zirela tarteko, armak uzteko prest zegoela. Orain dela 3 urte, 2018ko maiatzaren 3an, etak desegin zela jakinarazi zuen. Badirudi urte luzeak pasatu direla, baina ez da horren beste ere. Berantegi, nola nahi ere, kaltea aurretik egina baita. Ehunka eta ehunka biktimak galdu dute bizia, beste hainbeste kalte izugarriekin gelditu dira, betiko, eta gizarte osoa ibili da urte horietan guztietan zama bat gainetik kendu ezinez. Kalte horien erakusgarri eta lekuko ditugu gaur hemen gurekin ditugun adiskide eta solaskideak. Edurne Albizu eta Benjamin Atutxa. Eta zuzenean sufritu dutenaren lekukotza eskainiko digute gaur. Benjamin Atutxa, Bediakoa, arratiarra, hortaz, ingeniari industriala, matematika irakaslea Eibarko institutuan, institutu horretako zuzendariare izana da, gero Eibarko Berritzeguneko zuzendaria, eta legebiltzarkidea ere PSE alderdi sozialistaren izenean. Zinegozia izan da Bedian, lehenbiziko hauteskunde demokratikoetan, geroago Eibarren ere zinegotzi eta Berrobin honetan. Politikatik kanpo egon ondoren, egunero ikusten zuen biolentziak, lehenik politika sartu eta Europiskat baztertu, biolentziak joi zela, pertur zela, bultzatu zuen berriz ere parte hartzera eta politikara itzultzera. Batez ere, etak Jose Mari Korta hil zuenean hartu zuen erabaki hori eta berriz itzuli zen. Eibarko zinegotzi hautatu zutenean, karguarekin batera zetozen baztertu ezinezko bizkartzainak jarri zizkioten ondoan. Benjaminek zuzenean sentitu zuen zer den norbait etengabe atzetik zure lepoan izatea. Kartelak, mehatxuak, laguna galtzea, jendea baztertzea. Orain dela urte batzuk, jakin zuen, Miguel Angel Blancorekin egin zuten berbera egin nahi izan zuela etak berarekin ere. Komando batek dena prestatua zuen, poliziak harrapatu zuen arte, Benjamin bahitu eta segurazki hiltzeko. Epaiketan, hori egiteko prest zeudenak aske geratu ziren,
proba nahikorik ez omen eta. Gaur egun lasaiago bizi da, segurazki, berak esango digu. Baina badirudi, presio hori ez dela guztiz amaitu. Urte gehiegi zama horrekin, Benjaminek. Edurne Albizu. Zegamakoa da, han jaio zen familia abertzale batean. Familia hori izan zen, besteak beste, ikastolaren bultzatzailea ere. Kontuan hartu behar dugu, Zegama soziologia aldetik ere ja 100% abertzalea dela. Ingurune hortan sortu zen, ingurune horretan hasi zen. Euskararekin lotua, euskararen aldeko militantea. Edurneren familiaren baserrira urtero joaten zen jendea euskara ikastera. Musutruk, familiak etxea eta janaria eskaintzen zien, eta etxearekin batera adiskidetasuna eta hizkuntza. Urteetan zehar egin du hori. Handik, zenbat, 59 lagun pasatu dira etxartatik euskara ikastera. Edurne beti egonda politikan interesatua. Garai batean, Euskal Alkartasunako kide izan zen, gero 11 batekoa eta gaur egun ez dago inon ere. Zegamako alkateare izana da. 1987 urtarrilaren 30ean betiko aldatu zen Albizu eta Olaziregi familien bizitza. Egun horretan etak tiro hil zuen Eugenio Olaziregi, Edurneren kuñatua. 39 urte zituela, alarguna eta bi neskatxa bakarrik utziz. Bizikleta denda batean egiten zuen lan, Oiartzunen. Hiltzea aski ez, nonbait, Eugenioren izena urte luzez zikindu zuten etak eta etaren alde zirenek. Txibatua omen, hori leporatu zioten, jakini gainera gezurretan ari zirela. Urteak pasatu behar izan ditu etak hanka sartzea izan zela onartzeko. Beste hanka sartze bat. Horrek zerbait azalduko balu bezala. Txibato bakarra, jakina, etari Eugenioren gainean zuen susmoa pasatu ziona. Huraxe izan zen txibatoa. Horiek izan baitira gure artean, ezer ere ordaindu ez duten egiazko txibatoak. Hemen ditugu bada Eugenio eta Edurne, eta haien hitzak nahi genituzke entzun orain. Beraz, Edurne eta Benjamin, barkatu ez zaizegatik esan doan Eugenio, Benjamin zuena deitza orain, eta Benjaminekin hasiko gara. Zuek nik galdera batzuk eta egin dizkizuet, baina askatasun osoa duzue, noski Benjamin eta Edurne, nahi duzuena, nahi duzuen moduan esateko, zeren uste dut guri guztio interesatzen zaiguna da zuen lekukotasuna, hori da. Eskerrik asko, etortzeagatik. Eskerrik asko zuri eta Isabel Urbijori, konbidapenagaitik, eta egiten ari zaten lanagaitik gogoan memoria duin baten aldeko talde bezala. Nik kokatzeko esango nuke, mediako zinegotzian nintzenean, 28 urtekin, 79-tik, 83-ra, LKiko alderdikidea nintzen. Eta 85-2000 urtera, ez nintzen alderdi batetakoa ere, baina zuko ondo esan duzun bezala, 2000 urtean, Buesa, Jauregi eta Kortaren hilketakin ikusi nuen inplikatu beharra. Eta momentu honetan ikusten nuen alderdirik egokiena, Europan sartzeagaitik eta alderdi sozialista zen, eta 2000 batean edo apuntatu nintzen alderdi sozialistan. Dena den, urte horietan nik uste dut bi konstante izan ditudala nire jarraibidean eta izan dira bizitzaren alde. Nik uste dut hori neure aitaren galdi jaso dudala, zeren oso gizon federduna zen eta sekula ez dut onartu inor hiltzea, ez? Eta Carrero Blanco izutenean ere nik uste dut bakarretarekoa izan nintzela esker ikuspegitik horren kontra nengoena. Zeren bestela Euskal Herrian nik uste dut gehienak horren alde egon zirela, ez? Eta nik uste dut askatasunaren alde beste konstante bat izan dela, zeren
bai Frankoren diktaduraren aurka ere unibertsitatean nengoenean, eta ondoren beti jokatu dut, eta bai etaren pentsakera bakarraren aurka ere bai. Zeren ikuste dut etaren ibilbideak eraman gaituela gizarte oso autoritario eta uniforme batetara. Zer gertatu zen 2000 batean apuntatu ondoren Alderdi Sozialistan? 2003 urtean, hauteskunde municipaletan apuntatu nintzen, eta eskatu zidan Iñaki Arriola alkatea zenak momentu hartan apuntatzeko, eta 11. postuan joan nintzen. Bai 2003an da 2007an. Gertatzen dena da, gehiengo absolutua lortu genuen 11 ateraz, eta ni azkenengo atera nintzen. Horrek zer suposatzen zuen? Ilegalizatuta zegoenez HB, konsideratzen zuten nire kargua zela beraiena, eta ni lapurtzat jotzen ninduen. Beraz, hor atera ziren arazoak, eta nik uste dut hortik Eibartik pasatu zutela informazioa esanez, ni helburu bat izan behar nintzela etakoa, eta jarraipenak egiten hasi ziren 2007an azkenengo hiruhilabetean. Gero 2008an komandoa erori zen, eta Garzón epaileari komentatu zioten zein zen plana. Ni baitzea eta Zapaterori txantaia planteatzea. Nire bizitzaren truke, karo, hori nik uste dut oso antzekoa zen Miguel Ángel Blancoren kasuarekin oso antzekoa zen. Hau da, 2 eguneko epea eman, eta presoak ez bazituzten Euskal Herrira eramaten, nire bizitza han geldituko zen, ez? Eta ezkarai ondoan, gainonen zegoen prest, bai zulua eta bai lasaigarriak hortarako. Zer gertatu zen gero horren ondoren? Asteburuetan, ni egoten nintzen aita zaintzen garai hartan, eta goizeko 11 kaldera deitu zidan Alfredo Pérez Rubalcabak esanez ezin zutela izkutatu eta periodikoetan agertu guzala nire kasua lehenbailen, ez? Eta prest egoteko. Eta orduan, honekin nire bizitza erabat aldatu zen. Zeren, prentza, irratia, telebista, denak hasi ziren, elkarrizketak egin nahian, eta ni oso gaindituta sentitzen nintzen momentu hartan. Baitere, era batean sentitzen nintzen komunikabideen jostailu bat bezala, ez? Familian oso beldur handia zegoen, zeren etak erabaki zuenean sufrimentua zabaltzea, sozializatzea sufrimentua, nire emazteak eta loiteko izugarrizko problemak, peluzean, urduritasuna eta bizitza sozialaren murrizketa. Claro, oso zaila da, nik uste dut bizkar zainekin bizitza soziala beratz bat egitea. Zeren askotan ezara ateratzen etxetik, zeren behartu behar dituzu etortzen urrutitik, eta ez du berezipena, ez? Adizkideekin gauza bera gertatu zen. Bizkar zainekin egoterakoan erdibitu zen, eta batzuk esan zuten, batez ere sektore abertzaleak, nirekin ez zutela nahi atera, bizkar zainekin joaten banintzen trago batzuk hartzera. Ezagunekin gehienekin ikustu berotasuna izan dudala, zeren naiz eta gutxi batzuk gorrotoa hitzez eta itxuraz zetari aurre egitea gaitik, nik uste dut gehiengoa, Eibarren nik uste dut gizarte sozialetako zinegotzia izanik, persona askorekin, nagusi askorekin egoten nintzela, eta horiek adierazi zidaten nik uste dut beraien berotasuna, ez? Eta gauza bitxia bezala esango dut HB-ko irakasle batzuk ere hiruk apoio pribatua eman zidatela, ez? Dena den zer gertatzen da ezagunekin, persona batzuk denekin harremana nahi dituzte, eta niri apoioa diraziz batzurekin aldentzea lortzen dute, eta beraz nik uste dute zentzu horretan ostasun bat ere sentitzen dela jende askoren artean, ez? Alderdian apoio osoa izan nuen, ze jaso nuen berotasuna, eta bai Rubalcaba esatuan bezala, Gerra, Patxi López, Eibarko kideek, eta nik uste dut eman zidatela apoio guztia.
herrian, Eibarren, nik uste dut apoio ona, jendearena, oso ezaguna nintzelako esan dudan bezala, eta gauza bitxia bezala bedian, zinegotzi izan nintzen jaiotarrian, nahiko ostasuna sentidu nuen, eta bertako, naiz eta zinegotzi izan lehenengo legealdian, ez? Oso gauza bitxia. Gero, beraz, hurbiltasuna nik uste dut batzuren gandi bai, baina bereziki Eibarren. Eta asko beldurragaitik eta beste pentsaeragaitik distantzia markatzen dute bai. Zeren, zu markatuta zaude eta zurekin ibiliz giza harreman aukerak galtzen dituzte zenbait personekin. Eta hori ez du nahi inork, zeren bazterketa soziala da gauza importantea jentearentzako, ez? Eta lehen esan dudan bezala gutxiren aldetik mesprezua ez da bazterketa hori adierazten zuen porzentai oso txikiak Eibarren bertan. Gero biktima izan naizen ala ez, nik uste dut biktima potentziala izan naizela, ez naizela izan biktima, ez? Naiz eta protagonismo handia hartu. Zeren inork ez ditezan edo eskatu inongo biktima taldean sartzeko. Ni bestalde eta milaka hiritarrek bezala jazarpen indarkeria sufritu dut eta etaren inguruko personen gandik, ez? Bereziki sufrimentuaren sozializazioa delakoaren kontu, ez? Eta eskratxea barne. Kasu honetan, nire etxepean egon dira bilduta HB-ko kide batzuk Eibarkoak zarata egiten eta salatzen, ez? Garai hartan ideak argi eta sakonak eduki behar ziren alderdi batzuren kidea izateko, zeren arrisku bizian zeuden. Eta etak bazekien kalte handia egiten zuela alderdi politiko batzuei, eta nik uste dut ondorioz alderdi horietan hutsune generazional bat gertatu dela edo gelditu dela, ez? Horren ondorioz. Dena den, zorionez, gauzak aldatzen hasi ziren eta gizarteak ez zituen gauzak ikusten era berdinean, ez? 2011tik aurrera eta desagertzearekin edo zueten definitiboa egin ondoren, beldurra gutxitzen joan da, baina nik uste dut aurretik gizarteak eman dituela bai salto handiak. Batez ere etaren bahiketa batzuk, eta zenbait hilketa berezi, ez? Miguel Ángel Blanco, Fernando Buesa, Jauregi Korta, Isaías Carrasco, baita nik uste dut eragin handia izan zuela etaren desagertzearekin poliziaren lanak eta juezen trinkotasunak, ez? Dena den pentsatzen dut, salto horiek sozialak eman zirenak, txikiagoak izan zirela, zeren nik uste dut etak tregua edo zueten trampa bat egin zuen Miguel Ángel Blanco hil ondoren, eta gertatu zen bebai Buesaren hilketaren manifestazioa zegoenean, nik uste dut hor egon zen burruka bat demokraten artean, eta bi manifestazio egin ziren, bata Buesaren hilketaren kontra eta bestea Ibarretxe lehendakariaren alde, ez? Eta nik uste dut hor zatiketa bat, nik uste dut beti mesedea egiten diola etari, ez? Nire ustez gizartean gauzak aldatzeko oso geldo joaten direla, ez? Zeren zaila egiten zaigu ondokoari entzutea. Osea, nik irakaskuntzan, behin baino gehiagotan egiten dut, brainstorming edo idea jasa teknikak, ez? Eta hor zer gertatzen da? Entzuten da persona guztiei, eta persona guztiek esaten dutenakin ateratzen dira idea berriak, ez? Baina gizartean gertatzen da aniztasuna, desberdintasuna, ez da konsideratzen aberastasun bat. Nolabait zigortu egiten da. Eta nik uste dut hori kuadriletan ere asko gertatzen dena, ez? Nik uste dut uniformidadea bilatzen da kuadriletan, eta hortik ateratzen dena beti kritikatu egiten da, ez?
behin batean entzun nuen Harvard Unibertsitatean, munduko unibertsitaterik onenean, errendimendu altuko taldeak, jente anitzekin osatzen dituztela, ez? Zergaitik, jente anitzak ikuspuntu ezberdinak ematen dutelako. Da ikuspuntu ezberdinak gero jasoz, nik uste dut sortu daitekela gauza berria da indartsuagoa, ez? Pentsatzen du gizarte moderno batek izan behar duela plurala, barneratzailea edo inklusiboa, ez? Da inklusiboa nik uste dut dela hitz importantea zeren horrek esan nahi du desberdintasuna edo diferentzia ez bakarrik onartu egin behar denik, baizik eta apreziatu egin behar dela nik uste dut diferentzia. Nahi badugu gizarte modernoa egin, aukera berdina danontzako eta guztion artean eraikia, ez? Bueltatuz pixka bat beldurraren zama dela eta bar, nik uste dut deporarekin gauzak hasten joaten dira, baina ez guztiz. Oso fuertea izan denez, betirako gelditzen da oroimena. Aurrera jarraitu behar dugu eta ondorioak atera, karo. Jenteari buruz, esan behar da, lehen baino gutxiago isiltzen dela, logikoa da, zeren beldurra gutxitzen doa, eta ez du sentitzen lehengo mehatxua, batez ere eta behin betirako zuetena adierazi zuenetik. Orokorrean, hiritarrak ahaztu nahi dute gertatutakoa. Askotan, erruduna sentitzen direlako, eta batzutan konsideratzen zaituzte testigu inkomodo bat, referente inkomodo bat, beraien utzegitearena. Ni datorkite burura, bigarren gerrate mundialdean, Polonian herri batean, Jeduanen gertatutakoa, ez? Han, Hitlerreko tropak hartu zutenean zati hori, bertako biztanle katolikoak erabaki zuten judiotar guztiak hiltzea. Baina familia batek erabaki zuen dozena bat salbatzea. Eta gero bukatu zanean gerra eta bueltatu zirenean herrira, familia horrek alde egin behar izan zuen herritik, zeren testigo inkomodoa zen gertatu zenarena, eta ezin zuen jasan beraien besteen mespresua da irainak eta barrez. Beraz, nik uste dut zerbait, ez maila horretan, zerbait gertatu dela bebai Euskal Herrian zenbait jenterekin. Zeren, ez dakit, ezaio gustatzen inori adiraztea, utzunea izan duela etaren kontrako jarrera batean, ez? Eta zentzu horretan, nik uste dut, pagina pasatu nahi dutela lehenbailen, eta ahaztu gertatutakoa, ez? Eta, bueno, beste kasu batzuetan bebai, ez du areriorik irabazi nahi, eta bastartuta ez gelditzeko, ez? Bastarketa soziala oso importantea da, ikustu dut jendearentzako. Arduradun politikoai buruz, nik esan nuke zerbait gehiago egin zezaketela, ez? Zeren askotan, esaten zana etak arbola eragiten zuela, eta PNV-ek fruitua jasotzen zituela, nik uste dut hori egia zela, ez? Kasu batzutan, beldurra gaitik, eta beste batzutan, helburu berdinak izatea gaitik. Nik uste dut prozesu honetan alderdi batzuk oso kaltetuak gertatu direla, ze oso gogorra, oso zaila zen alderdikidea izatea, eta oraindik ere nik uste dut kasu batzutan jarritzen du, ze berrira hori dela 2 aste gertatu zena, PP-ko zinegotzi batekin Gasteizen, ez? PP-koa izatea gaitik, nola jaso zuen burruka jendearena. Bestalde, ongitorri buruz, oso gaizki ikusten ditut, zeren suposatzen du ez aitortzea, ez rekonozitzea, egindako kaltea. Eta biktimentzat oso kaltegarria zeren 2 aldiz biktimizatzen direlako. Nik uste dut errespetu falta bat dela krimenak justifikatzea. Familiaren harrera bat egin daiteke etxean, nik uste dut etxean egin beharko litzatekeela. Bueltatzen dena Euskal Gizartera, dator Euskal Gizarte berri batetara, ez? Eta gizarte berri honek ez du onartzen hiltzailerik,
ez da jasarpen indarkeria praktikatu zutenei, idea batzuk izateagaitik. Bukatzeko, pare bat idea, biolentziaren bitimez, euskal gizarteari eskatuko nioke hurbiltasuna bitimekiko eta jarrera negatiboak gaitzestea, noski ongietorriak. Oroimena oso garrantzitsua da, etorkizuneko gizartea pluralagoa eta hobeagoa izan dadin. Aurretik, nik uste dut, gobernuak identifikatu beharko lituzkela terrorismoak eta indarkeriak eragindako biktima guztiak urteetan zehar, eta jasarpen indarkeriak ekarri dituen kalte fisiko, psikiko eta sozialak. Behar bada, urteetan bazterketa soziala eta politikoa. Nik uste dut hau erreparatzea ez dela erreza, zeren ehundaka eta milaka persona izan dira horrelako kasuetan, baina nolabaiteko bidea edo karril bat jarri beharko luke gobernuak erreparatzeko bide bat jarriz, ez? Zeren horrek, nik uste dut aztarna handia utzi duela euskal gizartearen pluraltasun politiko, sozial eta kulturalean. Baita, egia eta justizia eta reparatzea eta autokritika baita, zeren oraindikan batzuk ez dute egin autokritika eta zor bat dute etak mehatxatu dutakoekin. Nik uste dut bitimekin zenbait ibilbide egin direla eta komentatzea gaiti bat nik uste dut interesgarria dela elkarguneak egon direnak bitime eta bitimegileekin, ez? Isabel Lasa, Elespe, badakigu oso zaila dela eta hau nik uste dut oso zaila dela orokortzea. Zeren, kasu batzuetan nik uste dut distantzia oso handia dagoela eta ezinezkoa izango da. Baina, bueno, posibilidade batan, da nik uste dut lehen esan dudan bezala gizarte plural bat nahi badugu, biktimak eta bitimegileak igual begietara begiratu beharko lukete beraien artean eta ikusi haber nola atera daiteken gertatuko erekin, ez? Eta, bueno, hau dakat guztia esateko eta gero galderi erantzuteko prest gelditzen naiz. Eskerrik asko, Benjamin. Edurne, orain zure txanda. Zure esperientzia kontatzeko, bai. Kaixo, arratsaldeon, eta, eskerrik asko bai gogoan, eta Isabeli, eta, aukera hau eman diguzuelako gure esperientzia kontatzeko. Egia esan, gai hau tabua da euskal gizartean, Gipuzkoan behintze baita herri txikietan, eta herri abertzaletan, erabat tabua da, eta gai honi buruz hitz egitea, esan honoke kasi ezinezkoa dela. Gure etxera, 1987ko urtarrilaren 30ean iritsi zen eta, arratsaldeko 3:20 Donostian Ategorrietan nire koinatua Eugenio Laziregi erail zuten, tiro batez. Ni Zegaman nengon, udaletxean lan egiten dut, euskerako eta kulturako teknikarian ez Zegamako udaletxean. Eta, senarrak deitu zidan bere anaiari, tiro bat eman ziotela erratian entzun zutela basarrian zegoen nire amarekin. Eta, Donostira abiatu ginen, nire kotxean. Nire kotxeko irratia ez ebilen, eta, bidean joan ginen esanez, lapurren bat sartuko zela, bait kometeko dendan lan egiten zuen Oiartzunen. Eta, bide guztian, lapurrei aurre egingo ziela, eta, ez genuen pentsatzen, tiroan nun izango ze, bankan, edo, bintzat, buruti pasatu ere ez etaren kontu hau. Eta Donostiako residentziara iritsi ginenean, eta antzeuden komunikabide mordoa ikusita, ia gauza honik etzela bintzat barneratu genuen, eta, barrua sartu ginenean ia hilda zegoela. Urrengo unerako hasi zian komunikabide batzuk eta periodiko batzuk adierazten Valentin Lasarteren atxiloketa albidetu zuen, albidetu zuena bera izan zela txibato bat, eta hortik hasi zien tirok entzuten, ezta? Eta, bideo egun, bai ertzaintzak eta ari zian, enpresario batekin nahastu ote zutuen bai edo ez, baina, azkenean, otsailaren 19-20 etak esan zuen, txibato bazala, eta Espainiko
Espainiaren kolaboratzaile bat, eta behar zuen zigorra, emango ziela berari eta holako guztiei. Garai hartan, Eusko Jaurlaritzatik eta herrizaingo sailetik eta bai beste polizitetik eskatzen zen herritarrei kolaborazioa 0,88 deituz egiteko jende hau detenitzeko. Eta, prentxan atea zena horixe izan zen, ez da? Nik esplikazioa behar nun, nik koinadoa ezagutzen nun, esan baldin bazuten euskal, ez dakit, konflikto edo euskal movida guztionegatik, erabat desaten dituta eta batere ez dulako ardurek hartu, tiro bat eman digu, erdi asmatuko zuten, ez da? Baina etak, Eugenio Valentin Lasarte ezagutu, arek etarekin lotu eta gaina berak deitu zuela, hori ezinezkoa, ezer jakin gabe ezinezkoa, erabat apolitikoa baitzen, beha. Horregatik erosin ditun, 9 hilabete lehenago, Valentin Lasarteren atxiloketa kontatzen zuten egunkariak, eta ikusteko nondik zetorren lotura. Ikusten danez, Valentin Lasarte eta bere andragaia Idoia Arrieta ibili ziren errenterin, goizez, han identifikatu zuten, handik izan zen deia komisaldegira, eta gero joan ziren mamutera, eguardian, arratsaldeko 4 aldera bintzat mamut inguruen zebiltzen, eta 6 inguruan Eugeniok lan egiten zuen dendara joan zen Idoia. Valentin ez zen atera, furgonetatik. Hori izan digute guri bintzat herrizaingo. Eta, ikusten danez, ertzantzagia bazaukan bera jarraitzen ari zen, eta oihartzuna joan zinen han bizi zen ikusten danez, bere pixua zeintzan jakin zutenean, ertzantzak erabaki zuen bera atxilotzea. Eta, hortik, badirudi, lotu zutela, Eugenio izango zela, deia egin zuena. Karo, nik beti galdetu izan dudana, eta hauxe da, ezta? Eta dendan barruan, 5 langile baldin bazauden hartatik inork ez bazun deitu, nola aukeratu zuten Eugenio. Zergatik ez zen hil, bizikletak kobratu zituen kajera. Berantzuna baita bertan dago, zeuden 3 jarraiko, eta Eugenio elan zegoen afiliatuta. Nik uste elan afiliatuta izateak bere pixoa izan zula dendan barruan aukeratua izateko, bera izan zedin aukeratua, hildakoa bera izateko. Kasualitatez bera izan zen hildakoa, besteak libre gatu ziren. Guzti hori hola dela ikusten duzunez, sortzen zaizun potentzia ikaragarria da. Ze, beti esan izan da, ez da Euskal Gizartean zerbait egin gozun, hangoa zan, horrela pentsatzen zuen, ez da, baina etxe iristen zaizunen hain garbi, zure etxeko bat horrela aukeratu dutela, kolaborazioa ez egoteko, herritarrek ertzantzari eta ez deitzeko non zebiltzenetako jendea, ikaragarria da. Baina hori ikaragarria baldin bada, askoz ikaragarrigoa da, zuk hau azaltzen diozunen jendeari, eta ez diozu ezker abertzaleko jendeari hau azaltzen, zehare badakizu ontzat ematen zula hau gertatzea, zure inguruko jendeari, zuk uste duzuna, ulertuko dizula, o sinistiko dizula, esaten diozunari, ikusten duzunen ez dizula sinisten, arpegian antzematen duzunen ez dizula sinisten, sortzen zaizun asarrea ikaragarria da. Orduan, nirentzat oso asarre gizartekin, politikarikin, kazetarikin, danakin, oso asarre. Eta horrelako herri txiki baten eta herri abertzale baten, sentitzen duzun bakardadea ikaragarria da. Ikaragarria. Zatik, mina ez dizu ematen jende horrek ez sinistea. Mina ematen dizu zure inguruko jendek ez sinistea. Horrela, ni bisemen itun garai hartako, biskik, eta ikusita ze bakardadea zan da zurrunbilo hortan, garbi naukan, nire 2 hauetako batei horrelako zerbait gertatzen baldin bazaio, hemen atzekaldean familia bakarri dago, hemen ez dago beste inor. Nik ez dut esaten, dozen erdi bat lagunek ez dizunik bere laguntza edo behintzat zerbait esaten ez, hitzerdi bat esaten. Baina zuk espero dezun jendetza hori ez dago. Eta horrela, bakardade horren barnean, eta zurrunbilo hortan, nik erabaki nuen hemen familia zala baliozuna, eta beste bat, o beste bi, gure etxen biski asko daude, berdin zala. Guk hemen familia bergendula elkar aurrea etatzeko. Eta horrela jaio zen ere 3. semea.
Esan duten bezala, hori, tabu bada, inok ez du zurekin hitz egin nahi gaini buruz, inok ez dizu gaia baterako, norbaitek zuk ateratzen badezu ez dizu gaiakin jarraituko, eta bakardodea nola gauzatzen zen? Egunero joaten zinen okindegian, zure etxeko bat hil dute, eta lehenengo okindegian, ogiaren prezioa eta kitxo. Egunero joaten zean dendan, berdina. Zer ez da gertatu, ordaindu eta etxea. Eta hori da pixka bizi izezun, ezta? Urte hortan ere senarak istripu bat eukizun, kotxe istripu bat izan zuen. Azaron 11an. Eta ordun jendea zetorkidan galdetzea, zemuz senarra, eta zemuz senarra, eta zemuz senarra. Ni haina sarren egon, etortzen zan bakoitzari gauza bera erantzuten nion. Zemuz senarra, anaia hil zutenean ez zenidan ezer esan, eta guain, zemuz senarra kotxe istripu bat izan duenean, zen nahi dezu jakin. Asegurua torriz, kotxea oso berria zen, 15 egun zitu makarrik. Orduan morbor zegoen, zer nahi duzu jakin? Kotxea atorrizgo daukagun, o zer nahi duzu jakin? Ze senarra zemuz dagoen, hori anaia hil zutenean galdetu behar zenidan, orain ez? Ni oso gogor negoen da oso aserre, negoen denekin, mundu guztikin, aserre. Ez neukan arazorik ez da, mendik aldeiteko hori. Norbait. Norekin bizi naiz, ze jende da hau, nun gaude, hau zer da, oso gaizki pasatzen nuen, 10 urte oso gaizki. Honela, hirugarren semea jaio zenean, aurrekoak bataiatuan nituen, da baita bataiatzeko asmoa adierazi nion garaiko paisari, eta etorri zen etxera hitz egitea igandean nola inbarko genuen, elizkizuna, eta hizketan hasi zenean, horixe esan nion, ume hau jaiotzeko gure etxean zerbait gertatu da. Eta esan zen, ez naiz ausartu etortzea. Zu ez bazara ausartu, nor uste duzu ausartuko zela gure gana gerturatzea, ezta? Eta nik uste bere izan dela gai honi buruz luzarona hitzen duten persona. Gero, hitzen genula, etxen. Eta, gerron, igandean ez nekin zer egin elizkizunean. Baina, gai honi buruz hitz egiteko balio izan zuen, ezta? Orduan, horreraino iristen da bakardadea, ezta? Eta 2017an baita Miguel Angel Blancoren heriotza gertatuta gero, gertatuta gero, zegaman badago besteetako baten familia, eta gerailetako baten familia, eta bere semea etorri zen udaletxera, beste gai batzutara, eta hoxe esan nionez, Javi, ez dut jakin nahi, zure amak ze pasatu duen. Ze gurea, 97an izan da, Miguel Angel Blancoren heriotza eta ondoren, gizarte mogimendua zegoen, gesto por la paz, denon artean, ikusten zen mogimendu pixka behintzat guretzako arnasa zena, baina esan ez jakin nahi zure amak zer pasatu duen. 93an erail bat zuten Javier Collado. Eta semeak esan zidan, aitarik ez dut eduki, etak hil zuelako. Eta amarik ez dut eduki, inok ez ziolako lagundu. Ondorioz, joan zen ostalaritzara lanea, goizetik gaueaino, eta gu aitona monakin egoten ginen. Amarik ez dut eduki, inork ez ziolako lagundu. Nik, lehen esan bezala eta beti politikan interesatua, ni lotxa sentitu nun. Kriston lotxa sentitu nun, ze gure taldea izan zen beti udaletxen ondena, agintzen, eta konturatu nintzen, ni neuk ere aurrekoaren bakardadeaz ez nintzela ohartu. Eta horrek ze pentsatu eman zidan. 2007an, handik 10 urtera, Zegamako gure taldeko hautagaitza edo alkate hautagai izango zenak, azkenek momentuan esan zuen ez zijoala bera, azkenean, beste arrazoi pertsonalengatik edo. Eta, azkeneko bilabetetan alkategaia aurkitzea herrian zehar oso zaila da. Eta, mai hartan geundenak lehen ere zinegotzi izandako jendea zen, edo da alkate izandakoa, eta, azkenean, nire izena jarri zuten mai gainean,
eta bueno, baiezko eman nun, bueno, pentsatzen nulako, ezin nula ateak zabalik utzi, horrelako astakeriak eta, bueno, babesten zituen partiduari. Ezin nula hola ate zabalik utzi. Norbait aurkeztu behar ginela eta aurkeztu nintzen 2007an alkatetzarako. Bueno, 2007an lehenengo legealdian alkateatean nintzen, bi partidu aurkeztuta, eta horrela nahikoa da boto bat gehiago izateko, baina 2011an EH Bildu bueno, Gipuzko guztia jantzuenean, eta naiz da 3 partidu azaldu, maioria absolutatera nuen. Eta niretzako 2007tik aurrea Zeamako gizartek babes hori eskaintzea, igual nahasten nintzen ni naukan beharra, eta bueno, Zeamako gizarteak botatzen zen, baina bueno, nahi lagundu zidan, bai zurrunbilotik ateatzen eta bai pixka sufrimendua arintzen, ez da? Bai ikusten nolako behintzet gizartea hortzeola. Eta gizartearekin naukan aserrea pixka relatibizatzen ze ikusten nuen bildurra behintzet kristona zehola. Benjaminek esan duna, ez da? Zurekin zuri adieraztea, herri txiki baten jendaurrean, bueno, aldekotasuna hori ez da posible, baina isilean, ezkutuan, babesa adieraztea behintzat, posible da. Eta, bueno, nik uste orduan gizartearekiko nauken aserrea handi hori pixka bat baretu zitzaidala, ez da. Eta, bueno, horrela, pixkat hori izango da nik, bueno, Donostiako familia, nik uste pixka Benjamin bezala izan dela pixka gehiago ez da, populazio asko zabalagoa dalako eta denetik zegolako, baina baina dute aipatu egia auzoan zuela nire beste koinatu batek eta Eugenioen Arrebazarrenak taberna bat, eta karo, etxibatoren motxila jarrita gero, egian, boikota egin zioten, eta senarremazteak lanik gabe gehatu ziren. Hori ere, Donostian hori ere gertatu zen. Bueno, hori dan pixka bat esan nahi nuna. Benjaminekin esan nahi nion, herri abertzaletan, berak kontatzen duen bazterketa hori, EH Bilduko edo herri batasuna Euskal Herritarrok hori ez geanak sufritzen deula, eta sufritu izan deula. Beraientzat pedigrie daukate, beraiek, ez da? Beraie dira herria eta beraie dira abertzalek, eta beste gugea, gainatiko gea, bueno, espainolan lagunak, edo erdi, hola, orduan, euskaldunetan beraiek esaten duen hori beste gainatikoak sufritu dugu. Eta ni zer esan nahi dut, etorkizunea behi da, eta gehiago 23 urte pasatuta gero, uste dut, giza eskubidek urratuta izan ditugun famili eta pertsonak talde baten gaudela, nik ala kontsideratzen ditut. Eta eredu jartzen ditut Pili Zabala eta Maria Jauregi. Hori da eredua. Gu talde batean, giza eskubideak urratuta izan ditugunak talde batean gaude. Eta partidu politikok horrela ikusi behar gaituzte. Zatik, ja, aztemagea, violentzia nundik datorren bereizten, badirudi batzuna bai eta bestena ez. Eta hori ez da bidea. Bidea da, giza eskubideak urratuak izan ditugunak talde batean gaude, eta giza eskubideak alde baldin bazaude hori dela bidea. Baita komentatu nahi dut, erabilpena handie egin dutela partidu politikoak, alduten handiena egiten dutela, gure sufrimenduakin, eta erabilpenetako bat, eta aipatzeko esango dut, Eugenioren hiletan, Eliza oso txikia zen, eta bi bankutan jarri ginen ezker eskubi sendi guztia, eta etorri zen garaiko politikaria Maior Oreja, eta lehenengo filan zeuden koinataren bi aizpak eta beraien senarrak eta familia guztia zutik jarri behar izan zuten beraiek argazkian ateratzen. Eta orduan, nahikoa da, ja. Erabilpena gure sufrimentuekin izugarria izan da. Eta behin baita, esan nahi ditena da, ongietorri buruz, lotxagarri iruditzen zat, ongietorriak beraien kartzelatik atera direla eta beraien poza adierazteko dela esatea. Arnauk esan zen, eta liburu batean idatzi zuen, El tiempo de las luces horretan, nahi gabe biktimain min gehiago eragin izan badigu, nahi gabe izan dela. Bere asmoa etzala hori. Orain badaki,
min ematen digula, eta ez dakit oraingo jarrera nahi gabe dan, oia badirudi naita den. Nik uste ja naita izango dela, ezta? Zati badakite eta adierazi dugu min ematen digula. Bestela, hala baldin bada, zergatik Naklareseko bidea hartu duten hauei ez diegin baita ongi etorri hori, ezta? Hori da nire bere hitzeko galdera. Eta hau esan da, baita aipatu nahi ditut, uste hitzetatik ekintzetara pasatu behar dela, hitzak oso ondo gatzen dira, papelean eta, bueno, mitil batean, baina ekintza da esaten duzun hori betetzea. Eta berretan esan baldin bazun Arnaldok, nahi gabe egiten zula mina, orain badaki, eta ekintzetara pasa dadila, eta utzi dezaiola ongitorri hauek zeitei. Eta gero, Benjaminek esan duen bezala, ni neoni egon naiz, bai Joseba Urruzolo eta Carmen Gisasolakin, eta neroni bentaja egin dit, jende honekin hitz egitea. Ze ikusi bai dut, benetan, sentitzen dutela egin dutena, egin behar duzuten autokritika egin dutela, eta etxeko bat hiltzen dizutenean, hori ordainduko don preziorik edo kartzela urterik ez dagoela. Ez dago kartzela urterik. 2, o 15, o 55, hori ez da ordaintzen, hori zen da ordaindu. Baina mina egin dizun horrek jarrera bere atxekabea eta bere konbentzimentua adierazten badizu, gaizki egin dula, bideokerra hartu zula, horrek ez dizu hildakoa bueltatzen, baina lasaitasun bat, edo behintzet patxada bat, edo pake pixka bat zure barnean ematen dizu. Eta nire ustez bidea hori da. Pixka bat hori xa, ben galderak. Eskerrik asko Edurne, hemen badira galdera batzugia, hasiko naiz irakurtzen, ez dakit, Benjamin, nik ez dakizuk lehenik osatu nahi duzun pixka bat, edo komentatu nahi duzun pixka bat Edurnek esan duen zerbait edo punturen bat agian. Ez, nik uste dut guztiz ados nagoela esan duenarekin, ez? Egia da, nik uste dut politiko batzuk erabili dutela, nik uste dut horrelako ekintzak beraiek ateratzeko argazkitan, eta nik uste dut hori askotan gertatu dela, eta ezin eskoa nik uste dut ala hori onartzerik, ez? Eta nik uste dut bakardadea, berak esan duen bezala, herri txikietan askoz gehiago gertatu da herri handietan baino, ez? Nik uste dut herri handietan danetiko personak daudela, eta nik uste dut ez dagoela hainbesteko kontrol sozialik nik uste dut herri txikietan bezala. Herri txikietan ateratzen bazara bere normalidadetik, nik uste dut kanpoan gelditzen zarela, eta argazkitik kanpora gelditzen zara, eta oso zaila da nik uste dut bizitzea horrelako egoera batean, ez? Eta besterik ez, nik uste dut berarekin eztabaidatu daiteke igual indarkeria nondi datorren, ez? Indarkeria errudunik dagoen ala ez, hori erlazionatuta dago, bi blokeekin hemen asko funtzionatu du bi blokeak, ez? Da nik uste dut aleginak egin dituztela HB edo Ezkerra Abertzaletik, nik uste dut bereizten, abertzaleak direnak eta ez direnak abertzaleak, ez? Eta nik uste dut hori asko erabili dela, ez? Eta ez bakarrik esango nuke Ezkerra Abertzaletik, beste batzutatik ere nik uste dut bai EA, eta nik uste dut PNV-ko zati batek ere nik uste dut hori erabili duela, ez? Alegin du, Euskaldun bat ez dira joan zerrenda batean ez alderdi sozialistan edo PP hori gertatu da behin baino gehiagotan, ez? Eta, bueno, ez dakit, galderen zain gelditzen naiz. Nik dena den galdetu nahi dizut, Benjamin, zuk horrein esan duzu herri txikietan presio hori, jendeak egiten duen presioa edo gizartean beran gertatzen den presioa, herri txikietan gogorragoa dela, bortitzagoa dela hiri handietan baino. Baina hala ere, zu zara herri txikian bizi, eta zuk esaten duzunean, HB-ko jendea, zure etxe azpian, sarreran jartzen zela eta horren aurrean, horrek min handi egin behar du, eta horren aurrean jendeak ez zuen ezer esaten, zure familiak
zure seme alabek edo ez dakit baduzun familiarekin, baina markatu, baina Bueno, zure familiak eta adiskideek edo ez zuten hori normaltza joten zen. bai, esen komentatzen, zeren hori gertatu zen Eibarren, eta, bueno, ez zen jente asko, dozena bat persona nik uste dut bildu zirela, baina, bueno, eta emaztea bakarri zegoen momentu horretaz, zeren nire alaba kanpoan ikasketak egiten zegoen lehen, eta orain lanean kanpoan dago, Alemanian, eta nik uste dut horregaitik distantziarekin, nik uste dut gutxiago sufritu zuela, bai, nire kasua ez, baina ez zegoen jenterik kontra jarri, beldurrarekaitik nik uste dut, eta bestalde, eskondu aurretik ni bizi nintzen herri txiki batean, Bedian, jaioterrian, ez? Eta han bai sentitzen nintzela, naiz eta garai hartan euskarazko irakasle izan, 8 abizen euskaldunak, eta bar, sentitzen nintzen kanpotar bezala, han Bedian, gehiengoa zuen PNVek, eta gero HB-zen bigarren alderdia, eta gero gutxi batzuk PC-koak, eta ni bakarrik gaikoa nintzen garai hartan, ez? Beha, han sentitzen nintzen, ezakit, bastartua, edo, bai, bastartua sentitzen nintzen, ezakit, benetan esaten dizuten, bai. Zuk, egin barizut beste galdera bat ere zuri, eduneri, hori, esan duzu, adierazi duzu, eta ulertzekoa da, sekulako, izan duzula sekulako haserrea sortu zizula, eta urte askotan egon zinela haserre horrekin, dena zure gainean zen, zu denen kontra norbait ere esateko, hori noiz hasi zen aldatzen eta zergatik? Aldatzen hasi zen... Ez dut ikusten orain haserre horregatik, bueno, haserre hongo zara, ez adierazi duzu modu. Nik esango dizut, lehenengo 10 urtetan, ezin nula izugarrizko korapioa naukala eztarrin, eta konversazio bat gai hori buruz hitz egitea kostatu egiten zitzaidala, ezta? Noiz, esan dizut, Miguel Ángel Blancoren mugimendu hau ikusi zanen, ja pixka bat arnasa hartzen, ezta? Baina izugarrizko haserrea ematen zidan, nire inguruko jendean, banekina, ezkerra abertzalekoa, hain, niretzako zan, hain bildurra baino gehiago zan, erosotasuna sartu, eta ez naiz guztiko, ala ez zait nahi ezer gertatuko, eta hori pertzibitzen nuen, ez? Eta, bueno, horrek izugarrizko, ikaragarria da, imaginatu antxe ikusten ari zareteno, aldamenekoa hiltzen dizutela, ez da? Orantxe, aldamenekoa eta kitxo, eta bihar goizen, zu egunero kafe hartzea joaten zen tabernara, zu egunero, ogia erostea joaten zen tabernara, dena, leku guzti, inok ez dizu ezer esaten. Inok ezer ez. Inok ezer ez. Hori bizi inbar da. Hori oso gorra da. Claro, aipatu duzu, eta orain berriz ere aipatu duzu, azken batean hau biei galdetu nahi dizueke, tabuaren kontua. Azken batean hor tabuat bada, azpada ezin galdetzen da, tabuat ukitu ezin den gai bat delako. Orduan, zuek uste duzu tabu honek segitzen duela gizartean, lehundu da, desagertu da guztiz, edo gelditzen da oraingoz. Zuen iritzia nahiko nuke. Nire inguruan, garbi jarraitzen du tabuak, inork ez dizu jarraitzen, gai hau, eta, bueno, gehieneare igual empatelen teoria ateratzen dizute erantzunen batean, baina eske beste alden ere, ezakit Galindoren arpega daukada, no, ze beste alden. Osea, ni ze aldetakoa naiz. Ni neronek esan diet nire seme. Osea, jendeak sartzen zaitu ja beste aldean, no ze aldetakoa naiz ni ba. Torturatzaien aldekoa ala, noiztik? Osea, noiztik? Hombre, eske ya nahikoa da, Osea, ni, abertzalea izana ez, eta Mikel Zabalzana gertatu zenen Donostian egon ikasten, eta manifestazio guztietan izan nintzen, guztietan. Eta neuk eukide bildurra, nire bisemek lazkaotik honea etortzekotan, kontrola ikusi dudanean, ez etortzeko esan diet. Osea, hori dana bizi izan dugu guk ere. Eta gaina gero beste aldekoa ere, bai.
Eta oandi gaina, gizarteak zu sartzen zaitu nola eta hilduen zure etxekoa, ja gizarteak sartu zaitu, kasi, ez dakit, galindoren zakua, no? Ez dakit, zakutan. Ez dut onartzen, ez nago prest. Zuk ere bai, Benjamin, berdin. Bai, nik ere uste dut oraindik existitzen dela, agian maila txikiagoan lehen baino, zeren, baina nik uste dut beldurraren gauza baino gehiago dela, ez dakit, Bilduko taldea bloke importante bat osatzen du, eta nik uste dut horrek inposatzen duela, ez nolabait, ez? Eta, klaro, aldentzen bazara beraien gandik, nik uste dut bere arerioa bihurtu zaitezkela, ez? Horren bildurra esan nahi dut. Claro, hori da. Horren bildurra dago. Eta zentzu horretan nik uste dut, jentea isildu egiten da, ez du hitz egiten, ez du komentatzen durlako gairik. Hori da. Badire hemen galdera batzuk irakurri barri dut pixka bat, ja ongi ulertzen ditudan, zuek erantzuteko. Hemen Xabierrek galdetzen du, honako galdetzen du. Sare sozialetan eta beste hainbat lekutan sumatzen da ezker abertzaletik, edo behintzat, ezker abertzaleko zati batetik nolabaiteko empatia etako biktima batzuekin. Euskaldunak, abertzaleak, postura konkretu batzuk mantentzen dituztenak, horren aurrean sentimetro kontrajarriak dauzkat. Alde batetik, izugarrizko lehen pausua izan daitekela uste dut. Baina beste batetik, horretan gelditzen bada, izugarrizko perversioa dela iruditzen zait. Nola ikusten duzue? Azteko jakineko nuke zuek ere hau hola ikusten duzuen edo ez. Zen hau ez baduzu hola ikusten, baina hola ikusten baduzue, ziritzi duzue kontuneta. Zau da, eta inguruko, edo mundu horretako, ezagun mundu horretako jendeak, perizten dituela bi biktima mota bezala, eta batzuk abertzale diren biktima horiek nolabait ere hurbilago, eta haien, denak hor gertatzen dena, konprenitzeko, errazago besteekin baina. Nik uste du bere logika dakala, karo, distantzia handiegia baldin badago, biktima eta eskerra abertzaleko edozein pertsonaren gandik, nik uste dut oso zaila dela, bainolako elkargune bat edo sortzea, ez? Eta distantzia gutxiago egon daiteke, biktima prest baldin badago, hitz egiteko edo irekitzeko pizka bat, ez? Lehen esan dudan bezala, Marisabel Nasa izan daiteke, Lespe eta Buesa, eta nik uste horrelako biktimekin nik uste dut errestasun handiago egon daiteke hortareko. Oin, egia da, nik uste dut, ezin da bereiztu biktima batzuk eta beste batzuk, denak nik uste dut egoera berdinean daudela, eta denak behar dutela, nolabait apoioa edo erreparazioa nolabait, ez? Eta nik uste dut hori gaizki egongo litzatekeela. Batzukin bakarrik egitea eta beste batzukin ez. Edurne, zerbait? Bai, violentziaren deslegitimazioa baldin bagare hori ezin da, bereizketa hori ezin da egin. Osea, hori hasteko. Beste gauza bada, biktima batzuk hemen bizi gehala, hemen biziko gehala, eta gure ondorengoak ere hemen bizi beharko dutela, normalean. Eta nahi edo nahi ez, oso posible dela, gure ondorengok elkartzea, beste idea politiko batzuk dituztenekin. Eta geuk nahi baldin badugu gizarte honetan bizi, eta gure seme-alabak etorkizun hobe bat izan, aldegune egin barko degula, elkar ulertzeko, eta bide hori gure seme-alabei zabaltzeko, ez da? Eta hor batzuk, denok izango ditugu etxeko lanak egiteko, batzuk askoz gehiago beste batzuk baino ere. Eta nik uste dut, biktima, kanpoan bizidan biktima horiei ere erresago zaiela, komila artean, erresago zaiela, ez jakin nahi izatea ez elkarrizketaz, ez nanklareko bidei buruz, ez errez, beraiek ez dia hemen bizi, baino gu hemen bizi gea. Eta 36ko gerrako kontuak pixkat ezagutzen badugu herri guztitan daude elkartuta bi bandotan ibili zienan ondorengok. Bikote asko daude, falangista eta abertzaleen ondorengok batuta. Eta guri gauza bera gertatuko zaio.
Eta ondorioz, elkar ulertu behar daukagu, eta oinarrizko parametroa da giza eskubideak errespetatzea denonak. Eta hemen, diferente pentsatzeagatik, tiro bat eman zaio jenderi. Hobi, eta bomba jarri zaio. Eta hortan batzuk ibili die. Eta beste batzuk, dudai gabe, Pako Etxeberriak egin duen txostenen 4.000 torturatu baldin badare, 4.000 torturatu. Eta horiek ere mai gainean jarri behar die. Baina batek ez du bestea estaltzen. Bakoitzak bere izena eta abizena dauzka, eta bakoitzaren begia jakin behar da. Baina ni torturatu nautelako, ez dakizen bat, gure etxekoa hil dutelako, ez dakit nor tiro bat eman, ez dugu egin. Ez dugu egin, eta ez justifikatu, inor hiltzea, eta ez inor torturatzea. Eta horregatik esaten dut, biktimak, giza eskubidek urratuta izan dugun biktimak, talde bateko gehala. Beste gauza bada, talde horretan baldin badago gaita urratu dituena, beste zerrenda baten ere bere izena agertu inbarko da. Baina hemen ez du balio Itxarrondoa eman eta Mikel Zabalza, eta Lasa eta Zabala, eta Joseba Arregi, eta Gurutze Jantzi, eta guzti hori egin zaienak nahi ez dit balio horrek. Nahi horrek ez dit bakeik ematen, nahi horrek desosogoa handia ematen dit. Baina espero etena da baita, beraien aldetik, desosogoa ematea beste batu zer egin zaien. Horixe. Eskerrik asko, batetik Maitek ematen, barkatu ez, lehenik bada Iñakik besarkada bat, ematen dio Benjari, Maria eta bien partez, zuik egingo duzun horriren. Maite galdetzen du, Benja, nola bizi izan zenuen zuk Miguel Ángel Blancorena? Bueno, besarkada bat Iñaki eta Mariari, ikusiko gara duda honetan. Nik Miguel Ángel Blancorena asko sufritu nuen, zeren nire ikasle izan zen Eibarko institutuan. Zen mutil bat oso diskretoa, oso apala, ezen bat ere problematikoa, eta nik uste dut ikasle ona zela, gero ekonomikaz ganea egin zuen, eta enteratu nintzenean bere baiketarekin nik parte hartu nuen, bai Ermuan, eta bai Eibarren, eta bai Bilbon, manifestazio guztietan, eta nik uste dut alegin guztiak egin dituela, ez gertatzeko gertatu zanarekin, eta, karo, hori izan zen nintzako oso fuertea, eta sufritu genuen, pila bat personak, nik uste dut ekintza naskagarri hori. Maitek ere berriz ere galdetzen du, ondoren, hau gertatu ondoren, eta asmoak zurekiko ezagutu zenituenean, zer sentitu zenuen? Eskerrik asko zure lekutasunagatik. Nik uste dut, berari gertatutakoa etortze zaizula burura, eta hain hurbil egotea, Gainera, nik askatasuna eralde beti izan naiz, eta naiz eta garai hortan, segimenduak edukitako garaian bizkarzainakin ibili, nire askatasuna dela eta batzutan bakarrik ateratzen nintzen korrika egitera goizetan, eta pentsatzen dut arrisku bizian egon nintzela jausteko sare horretan, eta, suerte handia izan nuen, eta, denporarekin pasatzen da, baina lehen esan dudan bezala hain fuertea izan zenez, hor gelditzen da betirako, horrelako oroimena. Edurne, Xabierrek galdetzen du, Eugeniok Valentin salatu izan balu, nik iritzi bera izango nuke bere hilketarekiko. Nola ikusten duzuzuk? Nik hori aspaldin esan nun komunikabideetan. Nik sentitzen nuena zan, nik eta esan zidan nire lagun min batek, badirudi lotxatzen zarela beak deitu izana, ez, eskalderantziz, nahiago nuen deitu izan balu. Horrela berak erabakiko zuen, deia egin ez egin, eta ze arriskutan jartzen zen. Osea, ez, eta neu, eta esan da nago, eta berriro esango, neuk ere deitu egingo nuen. Garbi daukat hori. Osea, pentsamentua berdina da. Arazoa da,
konturatu nintzela ni, zati ni beti politikan interesatuta ibili nintzen, eta nik orduan konturatu nintzen, ezer egin gabe ere, parean tokatzen baldin bazinen, bomba batekin bezala, bombakin deno genukan asumituta, ezta? Bazoaz, bomba jarri duetak eta parean harrapatu zaitu. Hori bombakin bakarrik ez zala gertatzen. Nire koinatuari gertatu zitzaiola, denda hartan inguruan ibili zelako bakarrik. Eta hori jendeak ezin du sinistu, zatik, eta gero nik buelta asko eman dizkiot. Normala da ez sinistea, zatik, nola asumituko dezu hori? Edozein momentutan zuri tiro bat eman dizazuketela. Zure inguruanetako bat ibili dalako eta ondoren atxilutu dutelako. Hori benetan asumitzea da, esatea, edozein momentutan tiro bat hartu dezaket. Orduan, autodefensa bezala uste dut egin dula hori gizarteak, hori ezin du sinistu gizarteak. Nik ikusi egin dut, hori gertatu dela. Benjamin, Xabierrek galdetzen du, nola ikusten duzu PSen papera memoria egite lan honetan galekiko? Niri epelegia iruditzen zait. Bueno, ez dago guztiz momentu honetan tantoan, ze gauzak egiten ari diren, baina ni pentsatzen dut, nolabait paper importante bat euki dezakela eta eukin beharko lukela, ez? Eta epelegia den ala ez, momentu honetan ez dakat datorik esateko norarteko sakontasunea duen ala ez, hori nik uste dut momentu honetan jubilatuta sentitzen naiz eta nahiko kanpoan nago, naiz eta zinegotzi jarraitu, baina ez dakat dato importanterik horri buruz erantzun bat emateko, hori faltatzen zait. Baina izan beharko luken ikustu dut, argi eta garbi adierazi, galekoa utzune bat izan zela, eta horrela nik uste dut gauzak konpontzeko behar direla, gauzak gaizki egiten direnean errekonozitu behar dela, hori argi dago. Dena den, Xabier berak argitzen du, galdera botan argitzen du, Posible da, baina ez dute ezagutzen sakonean momentu honetan. Ezin dute erantzun ez dakit, zehatzik eman momentu honetan. Iñakik egiten du komentario bat, oso bide eraikitzailea izan da biktimen eta biktimarioen arteko topaketa, eskerrik asko parte hartu duzuen hori, ez du galderarik egiten. Edurne, hau Maite galdetzen du, ezin da esan duzuna baino asko gehiago esan, ezin da esan duzuna baino asko gehiago esan, itzela zure lekukotasuna, eskerrik asko bihotzez. Berriz, alkatetzarako orkestuko bazina, elkar bizitzaren inguruan ze egitasmo sartuko zenuke, bai ala bai zure programan. Ze puntu sartu beharko luke edozin alderdik bere programan elkar bizitzaren inguruan. Bueno, alkatetzarako berriro ez naizela orkestuko seguru. Guk oso garbi dugu 8 urte egingo ditula gure taldekoak, eta munduko alkaterik onena baldin bazara ere, etxea. 8 urte eta etxea. Nik 8 urte egin ditun, eta oin etxean, oin gazte eman martzaile bide. Ze puntu jarriko nituen elkarbizitzaren gainean? Horri txuri bat jarriko nuke. Horri txuri bat, bakoitzak idatzi dezagun, eta neu sartzen naiz, zer egin dugun, gazetatik, edo bintzat konozimentua dukeun garaitik, giza eskubideen urraketa gure inguruan gertatu da bakoitzean. Zer egin dugun. Eta 50 urteko sufrimento guzti hauek ikusita gero eta bizita gero, erakutsiko nuke biktimena, edozein biktimena, edo giza eskubideak urratu zaienana gerturatzea ezinbestekoa dela. Eta hori erakutsi inbarko genduke, ez dakit, nundik baino erakutsi inbarko genduke. Ni ziur naiz, giro euskaldunetan behintzet, biktima asko daudela, isil-isilik, jundaneko 50 urteetan, nik idatzi izan dudan bezala, bizirik lurperatuta. Baina bizirik lurperatuta etak erailtzuelako beraien etxekoren bat, eta gero gizarteak arlausak gainean jarri dizkiogulako, eta bakarrik ezin dutelako irten. Oso elkartetan da sartu gabe gauden biktimak,
eta daudenak, batzuk 3-4 bat behintzat badakizkit, ez daukate indarrik hitz egiteko. Ni Beasainen egin zanen memoriaren plazan, Goierriko inor ez zuten lortu hitz egitea jutea, Goierrin eraildakoen familiarteko bat berare ez zuten lortu hitz egitea jutea, eta azkenen neu jo nintzen, ez da? Bueno, Zegamako naizelako, baina nire koinatua Donostian bizi zen. Eta Goierrin, adibidez, bizik lurperatuta dauden biktimak daude, ez dauketelako indarrik ateatzeko, eta hori gehiago gertatu ez dein, horrelako zerbait gertatzen denean, gerturatzen ikasi beharko genduke babes hori emateko. Eskerrik asko. Lehen atera da gaia herria handiak eta hiriak eta nola sentitzen den presioa, eta orduan Lurdesek egiten du komentari bat. Besterik gabe esaten du Konsuelo Ordoñezek lehengoan esan zuela, Donostian ere bera, bakarrik joan behar izaten zela elkarretaratzera, lagunik gabe gelditu zelako. Komentari bat besterik gabe ez. Anonimo batek, anonimo bere izena, honetan du espektador anonimo, beraz, ez du besterik esaten, bakardadea sentitu duzue, eta terriblea da, ez bairik gabe. Imagina dezakezue zer nolako bakardadea sentitu duten etak 80etan akabatutako biktima anonimo askoren familiek. Hemendik ospa egin behar izan zutelako, inor, ez da apaizek ere ez zituelako babestu, ulertu, gupidatu, zer egin dezakegu biktima ahaztu hoien alde. Nik uste dut momentu honetan hoiekin zerbait egitea beharrezkoa dela, baina oso zaila, zeren bere bizitzak nik uste dut berregin dituztela joan diren herrietan, ez? Baina nik uste dut, ez dakit, bai gobernutik eta poderetik egin beharko ditzatekela zerbait beraien alde eta sentitzeko berotasuna nik uste dut gizartearena, ez? Eta hori beharrezkoa da, oroimen egiten denean Euskal Gobernuaren aldetik horrelako kasuak kontutan hartzea, ez? Badakit zaila izango dela, zerbait positiboa egitea beraientzako, zeren ez dute agian espero ere ezer. Baina nik uste dut interesgarria izango litzatekeela zerbait egitea. Edurne, ez dakit esan nahi duzun zerbait? Ba, nik uste dut, herriz herri posible izango litzekela zerrendak egitea gutxinez. Bakoitzak bere herrian jakingo du, zeinek alde egin zuen egoera horretan. Gutxinez zerrendak egin eta lokalizatzen saiatzea nik uste dut ez dela hain zaila. Toninok galdera luza bat egiten duen, eta hau dio. Eskerrik asko bioi kontakizun lazgarri bezain beharrezkoak dira hauek. Oraingo galdera guzioi luzatu nahi dizuet. Ez zaizue iduri batzuetan fokua gehiegi paratzen dugula etak egindakoan, eta gutxiegi bidegabekeria hoiek gauzatzeko hain beharrezkoa zen etaren ingurua delakoan. Nire ustez ezinbestekoa da, etan zuzenki parte hartu gabe, beralo laguntzen eta babesten aritu ziren horien gaineko gaitzespen eta pedagogia. 800 goiti akabatu baitzituenetak, baina haren inguruak jende franko bizian hil zuen, bullying sozial zital eta lazgarri baten bidez. Gaur ongietorriekin antzeko deus egin gabe, deus egin nahi da. Atzera ere oroitu nahi digute mafia antolatu horrek gizartean zuen botere eta indarra. Horregatik etaren ingurua delako horrek gizartean zabaldu zuen izua, orain gutxi euskitzek ederki azaldu gisa, eta bortxa psikologikoa aitortzea eta gaitzestea behar beharrezkoa suertatzen da. Nolaz gaitzesten alda gaur, etaz gaindi, etaren ingurua. Hau, galdera interesantea da, luzea, baina nik uste da oso interesgarria. Hori da justu hitzetatik ekintzetara pasatzea, ez da? Arnaldok esaten du, sentitzen dula nahi gabe indute mine, sentitzen baldin badu, hasi dadila nahita egin duten mina aitortzen. Eta hildako bakoitzen ondoan, herriz herri, eta hildako baitzen inguruan daude, Toninok esan du bezala, bera hiltzeko hautaketa egin dutena gure ondoan. Etorriko ziren beste herri batetik,
zure herrikoari tiroa ematea, baina zure herrian daude tiroa nori eman behar zaion esan dutenak, eta apuntatu dutenak. Eta hori horrela izan da. Eta hemen greba deitzen zenean, grega egin beharra zegoen, eta egite ez zuenak konsekuentzia zeuzkan. Eta haren dendaren kontra, edo haren tailerraren kontra, joango zian zerbait egitea, baina bertan zeuden. Noren kontra joan behar zela esaten zutenak. Eta guzti horiek, atera dira, gazteleraz esaten den bezala, derrositas. Eta azkenean, tiroa ematea joan zirenak, dira izebergaren punta, bakarrik. Eta punta hori dana, punta horren atzean dauden guzti horiek, berriro libre daude, eta guain berriro beraien lana egiten ari dira. Etaren anagrafak bi simbolo ditu, aizkora eta sugea. Aizkora lurperatu dute, baina sugea hemen dabil. Eta sugeak azala askotan aldatzen du. Askotan hauteskunde bakoitzen aurrean aldatzen du azala, eta arpegi obesioa eta azal politiago erakusten du. Baina hitzetan eta papeletan. Baina gero, ekintzetan berriro sugearen lana egiten jarraitzen du. Ez da ekintzetara pasatzen. Eta hori danak hor daude derrositas. Intxaurrondoko kuartalean bezala torturatzen zutenak handaude lehenengo filan, baina atzekaldean, jende asko dago, ekisetik, bitarte hortan, hori dana egiteko. Etaren estrukturan ere hor daude denak. Hori da nire iritzia. Bai, oso ondo azaldu duzu Edurne, nik uste dut ezinezkoa zela etaren iraupena, horrelako sare bat ez bazuen izan herri guztietan. Eta herrietatik ateratzen ziren helburuak eta apoioak, zeren bestela komandoak ezin zuten lanik egin, ez bazuen apoiorik herri bakoitzean. Eta batzuk nik uste dut, horietako batzuk nik uste dut juzgatuak izan direla, baina gehienak nik uste duzuk esan duzun bezala derrosita esatera direla. Bai, dudari gabe. Bai. Hemen Tonino galdetzen zuen ja zer egin, ez? Horrekin, egia da, egitura hauek oso egitura konplexoak dira, hor gunea da indarra duena eta gero eta ahulago bazterretan, baina gero hau biztan da, hemen gertatu denarekin, eta hemendik esan daiteke hau kobardez betea dagoela, jende kobardea da, hori egin duena, da hor bigarren mailan dagoena, aurpegia inoiz ere ematen ez duena, noiz behin joango da manifestazio batera, oio batzuk egingo ditu, baina gero hor azpitik egin izan du urteetan zehar, eta hori izugarria da. Egia da honekin batera ere, eta hor zerbait egin beharko litzateke, edo gutxinez konturatu beharko lirateke, konturatu ez badira, konturatu beharko lirateke, haiek ere egin duten min izugarria. Haiek egin duten gizarteari, egin duten kalte izugarria. Haiei esker jendeak sufritu dela, haiei esker jendea hil dela hemen. Orduan, nik uste dut hori ezinbestekoa dela, denok konturatzen gara, haiek ere konturatzea eta zerbait esatea, ez? Horren ondoan ere, eta Edurne zuk aipatu duzu, kontu zibil behar dugu zen, horren ondoan ere, hemen eskuindarrek edo poliziak torturatu eta hil duenean, presidente hoi bat joan da, kartzela baten sarrerara, hiltzaile edo gaizkile definituta, epaile bat definitu zituen hoiei babesa ematera. Beraz, hau oso nahazia da kontua, baina ezinbestekoa da, nik uste dut, ni harin ez erantzuten deneo egin digurako galdera Tonino, baina nik uste dut ezinbestekoa dela honek dituen zirrikitu eta buelta guztiez konturatzea, baina ez da zalantzarik hori ala dela, ez dakit. Dena den, nik uste dut, ez dakit, kasu guztietan, baina kasu gehienetan, niri hitzea eta asmoa zutenei juezak libre utzi zioten, horrelako personei asko zerrezago utziko zioten libre, zeren frogatzea zer egin duten, zer egin ez duten oso zaila egingo zaielako, ez? Da nik uste dut, gehiago joko nuke, autokritikara edo gauzak argitzera, beste gauzeri baino, ez? Azkenean gizarteak jarri behar du oinarrizko etika hori, ez da? Eta gizarte hontako nik uste parte gehienak jakitun dala hori horrela izan dala. Eta gizarteak exigitu behar die jende honi, partidu hauei,
autokritika hori igotzea. Ez etak egintzun azkeneko komunikadua, batzuk ondo hilda daude eta besta batzuk albokalteak izan dira. Eta hori ontzat eman dugu gaina. Baina nork eman dugu ontzat? Ez Ezker Abertzalea bakarrik. EH Bilduk eman du hori ontzat. Eusko Alkartasuna zertan ari da partidu hori, autokritika hori egin beharrik ez izateko alfombra gorria jartzea joan da. Niretzat hori garbi dago. Eta berai esker, berak albidetu du, hauek autokritika hori egin beharrik ez eukitzea. Eta gainea, gizarte epela, nik deitzen duten gizarte epela, bustitzea ezan gizarte hori, guain bildu hor daneti da, eta hoiekin jungo geha ezta. Eta, hortan nahi da, pekatua niretzako horrelako partidu batek, Ezker Abertzalek adinakoa dauke, ze ari da zuritzen autokritika hori ez egiteko, zuritzen. Eskuak zikintzen da odoltzen, aidan niretzat. Lotxagarria iritzen zat. Horta, eta ikusi dugu, azkeneko Eba Blancoren jarrerakin, ikusi da. Ikusi genuena espaldi, gugia orain gauzatu da. Eta hori izan da horretarako. Eta lotxagarria iritzen zat, gizarteko talde handi honek, gizarte honetan, autokritika hobego bat edo gogorrago bat ez exigitzea jende guztioni. Hauek eta torturatzaile denei, baina violentziaren kontra baldin bagaude eta giza eskubideen alde baldin bagaude, gaude giza eskubideen alde. Ez segun zeinek egin duen batena bai eta bestena ez. Hori da niretzako gakoa, ulertu behar duguna denok lehenengo. Koldok esaten du nik ez du galderarik, besarkadarik ez duena eta eskarrik sakonena eman nahi nizkien Edurne eta Benjamini. Euskara eta Euskal Herria erabili zuten aitzakiatzat indarkeria zaritzeko eta kideak eta ingurukoek. Eta ez, Euskara etzen ez da haiena. Euskal Herria mota eta ideologia askotako personok osatzen dugun bezala. 1000 milioi esker. Bueno, ezagutzen duzue biok, ezagutzen duzue Koldo, gero esango dizuet nahi baduzue. Sabinek aipatzen du hemen, komentario bat egiten du, Bedia eta Zegama, Bediak 1000 biztanle, Zegamak 1500, antzeko tamainakoa direla, erronka berezia dagoela komunitate txikietan. Herri txikietan bizikidetza, aitortza eta reparazioa sustatzeko ekimen edo praktika honen bat ezagutzen alduzue. Nik Zegaman esango nuke, ez zeula eman inungo pausoik bizikidetza, ez dago komunikazioik. Nire honi, udaletxen egon nintzenen, Ezker Abertzaleko egontzan jendea nirekin ondo portatu zen. Ez daukat besteik esateko. Bakarrik gai honi buruz inoiz ez genuen hitz egin. Zegaman dauden pertsona batzukin nahiago dut ez hitz egitea baino. Nahiago dut Nanclareseko presoekin, Josebakin o Carmenekin edo olako batekin hitz egitea, jende horrekin hitz egitea baino. Askoz nahiago dut. Erosoago sentitzen naiz. Ze oraindik justifikatzen nahi baldin badia, berantzi guzti hau, nik horiekin ze bizikidetza egitea nahi duzu. Ez dago zer hitzein. Ez dago zer hitzein. Nik ez dut ezagutzen herri txikietako esperientzia egokirik ezentzu horretan, ez dakit, seguruena egongo dala nonbaiten. Eta herri handietan ezagutzen dut errenderikoa importante bezala egin zen prozesuan ikustu dut oso interesgarri izan zela. Baina bultzatu zuen alkateak eta alkatea uste dut momentu hartan bildukoa zela, ez? Eta nik uste dut, ez dakit, segun zeine proposatzen duen, agian eukidezake garapen handiagoa, luzeagoa, txikiagoa, baina ez dakit, ugaritu beharko liateke horrelako esperientziak egiteko beste leku batzutan, baina oso gutxi daude. Galdera bat egin nahi duzuet, ona etorri garenez. Zuek imaginatzen duzuen bai inguru hau zuen herrian? Hau bera. Joango litzateke, uste duzu joango zela. Bueno, bai ingurua posible da osatzean ikuste dut, hau da, guk hitz egitea posible litzateke, baina gero galderak egitean ikuste dut oso zaila ikusten dut horrelako herri txiki batean. Hori kezkatzekoa da, oso kezkatzekoa da esaten ari garen, diote bizikidetza indartu nahi baldin badugu, hau arazo handia da, jakina. Bueno,
Iñakik esaten du Consuelo Ordóñez aipatu dugunez, esan nahi dut ustekabe oso atsegin hartzen ari naizela azken aldiotan egiten ari diren deklarazioekin terrorismo guztien aurka. Oso eraikitzailea iruditzen zait, hori Iñakik dio. Maitek, badiremen ja orain galderak eta komentario besterik gabe, Maitek dio mundiala dela zuen lekukotasuna, Agustinek dio hau ez da galdera, baina Edurne oso irmo eta ausarta esaten ari denarekin, aizkora lurperatu dute, baina sugeak hor segitzen du, aitortu behar du niri ere, irudia zait oso potentea eta oso adierazgarria, ez? Agustinek zerbait idatzi nahi zuen, baina gero zerbait idatzi nahi zuen, baina ez du besterik esan. Lurdesek, Edurnek ederki salatu duen zuritze horrekin, bildu jende askoren botoak bereganatzen ari dira. Nola ireki begiak jende horri? Lehen isilik eta orain lasai daudenei. Zer egin dit? Ez dakit, zer egin barko dugun. Gure mentsajea zabaltzea besteik ezago gelditzen. Eta geuk ez dugu hitz egiten, beste inok ez du hitz egingo. Orduan, ez dakit nola zabaldu dezakegun gure mezua. Baina jende asko dago, aterki horren menpe ez da, nola denak ez dian hori indutenak, ni horkoa. Pedigri hobeaxioa horiek, ez da azkenean, gizartea, batzuk oso jarraitzen dute politika eta ulertzen joaten dira, baina beste askori, errexena eta erosona, eta oso mingarria da jendea jarrera horretan ikustea. Bai, nik ere ez dakit, konboketari duen, nik uste dut horrela jarraituko dugula zenbait urteetan, eta etorkizunean gizarte pluralago bat denean nik uste dut posible izango dela beste alternatibia batzuk egoteko. Momentuetan pentsatzen dut jarraituko dutela boto asko jasotzen zergaitik. Hori aztertu iparko litzateke, zergaitik konfidatzen dute beraien programetan eta beraien praktiketan. Hori zaila egite zaite ulertzea, baina horrela da. Dena den, zuek ez duzu uste urratzen bat edo ja egin dugula diot. Urratzen bat, bat baino gehiago, segurazkire, baina lehen gora itzuli naiz, zuek entzuten ari nintzela, eta zuek transmititzen duzuena, entzuten ari nintzela, galdetu dut lehen, holako zerbait antola daiteke zuzenean, eta esan duzuena, konforme. Zuek uste duzue holako zerbait antolatu ezkero, hau da diferentzia. Holako zerbait antolatu ezkero, zuek uste duzue jendeak utziko lukela bakean ekitaldia. Hau da, ez zela joango inor ere ekitaldea izorratzera. Zen, orain dela gutxi bai. Orain dela gutxi uste dut, oztopoak jarriko zituztela pensatua. Orain ere, gauza bat da ez galdetzea, gauza bat da ez implikatzea. Joatea zaila da, baina zuek uste duzue askatasun minimo hori eskuratu dugula. Bai, nik uste du baietz. Nik uste du baietz. Posible da uste dut, ez dakit, norbaiten partetik, mesuren bat egotea, adibidez, ez parte hartzeko horrelako ekintza batetan, baina, askatasuna badauka bakoitzak, bere presioarekin, ez? Bakoitzak bere presioarekin izango luke askatasuna parte hartzeko ala ez horrelako ekintza batean. Ez, horrein, enintzen ari horretaz, hori da arazo bat diot, jabaden jendea hortarako prest, mai batera joateko prest, bestea da, holako zerbait antolatu ezkero, orain dela ez asko, segur naiz ahalegin guztiak egingo liratekela, hori oztopatzeko eta ez usteko egiten. Orain uste baduzue herrietan horrek elukela arazo hau sortuko, urratz bat da, oso txikia, urratz minimo bat, zerbait positibo izateagatik, ez? Bai, nik ez dut ikusten problemari momentu honetan, horrelako oso bat egitea nik ezagutzen dituen herri txikitan posible izango litzateke. Zenbat jente parte hartuko luken, hor nik zalantzan diak ditut. Uste du jente gutxi. Nik ere.
Bueno, ez dakit baden, ez dakit nahi duzuen zerbait gehiago komentatu zuek, zeren ez dago beste galderarik, Xabierrek dio hau bai dela bidea erakustea, mila esker, baina ez dago beste galderarik, ez dakit zuek nahi duzuen zerbait gehiago komentatu edo zuen artean galderaren bat edo zerbait egin, ez dakit bukatzeko, zuek esango dira zuek. Nik bezarkada bat koldo ez dakit ezagutzen dudan, eta bueno, eskerra parte hartu duten guztiei galderetan, eta oso ondo. Bueno, zuek idea bat izateko, Edurne barkatu, zuk zerbait? Bueno, nik euskerakin lotuta, eta lehen koldok idatzi dunari, anedota bat nire hilobarekin, Eugenio Zanaren alaba zarrenarekin, baita hilda, bueno, pentsatzen dut bere prozesua eramango zula barruan, eta handik urte batzutara bere amona bat hiltzelako Zorragako talatorian geunden, eta etorri zitzaidan, 18 bat urtekin edo, 10 zituen aita hil zutenean, etorri zitzaidan eta esan zidan, izeba, orain ulertzen dut euskera ez dela beraiena. Euskera denona dela. Eta ez daukala zer ikusirik biolentziarekin. Beak magisteritza ikasi du euskeraz, beste alabak ere euskeraz ikasi du. Eugeniori malkoak zedizkion azkeneko aldian nerekin euskeraz hitz egiten zutelako bere bi alabek, eta ni horrekin gelditzen naiz. Azkenean behintzat, minik handiena egin dioten pertsonak ere euskera maite dutela, eta naiz eta hasiera batean euskera, euskadi, euskal guztiak gorrotoa ateratzen baldin bazitzaien, egoera horri buelta eman diotela, eta euskera gurea ere badala, ez dela beraiena. Ni horrekin gelditzen naiz, niretzako oso garrantzitsua izan zen bere hitz horiek, garrantzitsuak izan ziren. Euskara euskaldunena da. Ez da, besterik hori da denena, jakin. Berriz ere anonimoak dio oso interesgarria eta euskara derrean, hau ekitaldi hau, aipatzen du ja olako zerbait ikastoletan jarliteken. Bueno, segurazki baina nik uste egiten dela ikastoletan benetan, ikastoletan. Ikastetxetan egiten da, eta ni dakidala hori gobernutik ere gala esan segulako, ez bada gehiago egiten, ezin dutelako, ezin dutelako gehiago egin. Hori da esan zego, ez dagoela horren beste jende prest joateko, baina askotan joan izan direla, zifrak uste baino altuagoa dira, asko zela altuagoa dira. Nik parte hartu dut eskola pare batean. Nik parte hartu dut eskola pare batean, bai. Hau esan nahi nuen, ikastola, eskola edo ikastola zen edo zertzen? Eskola publikoa da ikastola edo? Tolosako jakitza ikastola izango da? Ja, duda gabe hau eraman behar da, zentroietara, zen lekukotasun hau hezkuntzan oso importantea da, eta horretaz gain, jende horrek ez daki zer den eta. Ez du idearik ere da, gure garaian munduko gerraz edo Espainiako gerraz hitz egiten ziguten bezala, zera gauza bat, aspaldi pasatu zena, ez orduan ezinbestekoa da jendea formatzea, gu formatu gintuzte baina pixka bat hobeki formatzea puntu hauetan. Bueno, ez dakit bauzten. Oso importantea, bai, oso importantea. Ez baduzue, orduan ez baduzuen nire aldetik eta gogoanen aldetik eta ikusle guztien aldetik, informatu nahi dut, bai, ez dira, ez gara asko egon, baina uste baino gehiago. Beti 20 gora egon gara hemen, 20-30 tartean egon gara denbora guztian, eta ez dago gaizki. Eta orduan, eskerrak eman nahi dizkizuet, eta segituko dugula olako gozak egiten, uste dute importantea dela, jendeak jakitea, zer gertatu duen, eta ez ahaztea, eta pixka bat, hemengo esperientzia partekatzea, jendearekin partekatzea. Mila esker, eskerrik asko, hemen egon zaretenei, Benjamin eta Edurne, bioi eskerrak, eta eskerrak bestaldetik ikusten eta entzuten egon zareten guztioi, eta galderak egin dituzuen guztioi. Agur eta beste bat arte. Agur. Eskerrik asko zuen.